www.radiosepizione.info. Pensiodun plataforma gara, daramagu ja urte batzu pensiodunen aldarrikapenen alde kalera ateratzen, eta bueno, momentu honetan esan behar dugu azken astelenetan egiten ari dira pensiodunen mobilizazioa, oso ongi iruditzen zaitugula, baina ikusten dugunak bakarri ez da apurtzea 0,25, bueno, igoera, baizik, eta eskatzen duguna da hartu behar dela, osea, neurri bezala, hobetzeko pensionaren egoera. Aparte, esan nahi dugu, gu, ja daramagu, urte batzuk ere, aldarrikapen, 1.420 euroko gutxiengo pensioa igo, zentzu horretan eraman genuela bai Nafar Parlamentura eta bai Komunitate Autonoma Baskan Parlamentura eraman genuen ILP bat, baina atera, bueno, bildu genituen Euskal Herria osoan 80.000 gutxi gora bera, eta atxera bota zuten pues PNV, UPN, gero bai Ezker Batua ere, bueno, kaso honetan bakarri boskatu zuten alde, pues Euskal Herria Bildu eta Podemos.